nahi dena gaitzetsi. Botere forma guztien gainetik dagoen saria bilatzen dut nire historia. Irabazliak duen boteria, narrazioaren atzendona ideologia. Logikatika berdin da gezurra izatia, noiz esnatuko da jendia. Historia, irabazliak duen boteria, narrazioaren atzendona ideologia. Logikatika berdin da gezurra izatia, noiz esnatuko da jendia. Noiz esnatuko da jendia. Noiz esnatuko da jendia. Errealitateari begira jaso duguna zalantzan daukat. Gezur bat amaik aldiz derrepikatzen, egia bilakatzen omen da. Zaila da aurrean dugun aukatzea, gehiago horren parte bagara. Konplize papera izatea lortu dugu biktima garen narrazionetan. Berdina gertatu da Euskal Herrin, ez do antagonismo zantzurik. Botereak bere nahien araberako etxaia aukeratu din, eta gu amua jaten bitartin. Arrantza nahi denak irabazit, langileen historia zapaldua sinesten, iraultza saiesten nahi gaiun. Historia, irabazliak duen boteria, narrazioaren atzendona ideologia. Logikatika berdin da gezurra izatia, noiz esnatuko da jendia. Historia, irabazliak duen boteria, narrazioaren atzendona ideologia. Logikatika berdin da gezurra izatia, noiz esnatuko da jendia.